Kaixo lagunak, ongi etorriak berriz zientziaren kutsagunera. Gaur, dentsitateari buruz hitz egin nahi dizuegu. Zer da dentsitatea? Dentsitatea pixkat latza izaten da batzutan ulertzeko, pisuarekin askotan konfunditu egiten dugulako. Modulo honen bitartez ulertuko dugula pentsatzen dut. Zuek, ze uste duzute, itsasontziak uraren gainetik edo azpitik gelditzen dirala? Gainetik, ezta? Uraren gainetik gelditzen den guztia, ura baino dentsitate txikiagoa duela esaten dugu. Aldiz, urperatzen diren gauzak, ura baino dentsitate handiagoko gauzak izaten dira. Baina ze gertatuko litzateke uraren dentsitatea aldatuko bagenu. Orain ikusiko dugu. Uraren dentsitatea aldatu dezakegu airea jarriz ur horretan. Olatu bat etortzen danean bezala. Hemen ikusi dezakezuten bezala, gure ontzia daukagu eta esan bezala ontzia uraren gainetik kokatzen da, ura baino dentsitate txikiagoa daukalako. Orain hemen azpitik airea etorriko da. Eta ze uste duzue, aire horrek gora bultzatuko duela ontzia edo ontzia urperatu ingo dela. Ikuste ezagun. Ikusten dugun bezala, gure ontzia urperatu egiten da. Baina airea juneinean, gure ontzia berriz ere gora egingo du eta flotatuko du. Hau gertatu da, uraren dentsitatea aldatu degulako. Ureko aire hori desagertzen dijoan heinean, gure itsasontziak ere gora egingo du berriz. Ura, baino dentsitate gutxiago daukalako. Hemen gertatu da, uraren dentsitatea gutxitu egin degulako. Dentsitatea zer den etxean azaldu dezazuen esperimentu txiki hau prestatu dugu zuentzat. Oso erraxa da. Hemen, marrubi bat eta klip bat daukagu. Pentsatu, zer pixatzen du gehiago, marrubiak edo klipak? Bai, marrubiak gehiago pixatzen du. Aldiz, dentsitate gutxiago duela erakutsiko dizuet. Orain, egingo duguna da, uretan murgildu eta ikusi. Zein gelditzen den goien eta zein juten den bera. 1, 2 eta 3. Hementzen daukagu gure aproba. Ez dauka pisuarekin zerikusirik. Hau da, marrubia klipa baino gehiago pixatzen du, eta dela ere uraren gainetik gelditzen da. Klipa, askoz ere arinagoa izan da ere, beraino juten zaigu. Zergatik, ura baino dentsoagoa dalako. Marrubia aldiz, ura baino dentsitate gutxiagoa daukala demostratu dugu. Eta honekin, gaurkoz bukatu dira gure azalpenak. Espero, gustatu izana gure bisita. Aio!